Nafarroko lehenengo etapa hau, etapa luzea izan da, 171 kilometrorekin, eta egia zen lasaia izan dezuela. Bai, egun nahiko lasaia izan da, ez? Egon da hor tramo baten Miranda aldea pixka tentsio gehiago egon dela, abanikok igual egiten zidelako, baina azkenen ez ziren egiten eta orokorren no segun lasaia. Iesaldia alere harrapatzeko lana behar izan du tropelak. Gortizo eta Kaja, hor elkarri mokoka ibilidia, zuek lasaiagoa. Zen ekiten hori ez zela zuen borroka. Ez, azkenen gu Alejandro genuen hor eskapadan, eta gero jarri da Gortizo eta Kaja bat ere. Eta gero bai azkeneko zati hortan asko estutu dutela eskapa hartzeko, eta azkenen azken kilometro honetan harrapatu dugu. Biharkoi begira zer, bihartik aurrera mendia etorriko da, Bagordiko etapa, Zubiriko etapa, eta azkeneko ere zaila izango da kontrolatzeko. Bai, beharko etapa nahiko motza da, baina oso gorra ingo da. Hasieratik ja otxondo igotzen, eta gero bai saldia eta Bagordin ja guztiz hautsikoa. Baina ikusiko da nola juten den.